Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Astoak lehoiari inbidia zion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Lehoi larruz jantzirik mendira zein irten, han sortu zuen festa ikustekoa zen. Han sortu zuen festa ikustekoa zen. Otsoak basurdeak, hartzak azeriak, astoaren iez izebiltzan guztiak. Horran on hartzait batek bere etxolatik, zein den esagutzen duen belarri ertzetik. Zein den esagutzen duen belarri ertzetik. Hartzen du makila bat, badijoakio, kolpeka bere ala erasotzen dio. Asitzen da astoa minez arrantzaka, andoa zabereak, argana presaka. Andoa zabereak, argana presaka. Ikusi zutenean lurrean astoa, arras elbarrikurik makilaz gaixoa. Eztan da egin nairiko meiziren hasi, ikusirikan noren zebiltzan igesi. Ikusirikan noren zebiltzan iesi. Zenbat asto ez dira munduan ikusten, lehoiaren papera dutenak egiten. Eta kentzen bazaie larrua gainetik, gelditzen dira denak arras lotxaturik. Gelditzen dira denak arras lotxaturik. Astoak lehoiari inbidia zion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Lehoi larruz jantzirik mendira zein irten, han sortu zuen festa ikustekoa zen. Han sortu zuen festa ikustekoa zen. Zer moduz? Ederki, aizue, guere animoso etorri gara, ez da, Pepillo? Bai, noski! Gure trenak kargamentu magikoa ekarri du gaur. Kargamentu magikoa nik eta Marcel Magoak ekarri dugu. Egia, aizue, urrutiko lurraldetan egon eta gero, gaur gurekin Marcel Magoa egongo da, ondo ez da? Marcel Magoa eta ni. Oso gustoko adundik Marcelen magia. Eta nire magia ere oso gustokoa duzu. Gauza liluragarriak eta sinestezinak egiten ditu. Jupi! Jupi, jupi, jupi! Aitortu eta onartu duzu azkenean. Aitortu eta onartu zer? Ba, nire habilidade magikoak ikaragarri gustatzen zaizkizu da. Pepillo, favorez, ni Marcel Magoari buruzari nintzen. Marcel. Dakien guztia nik erakutsi diot. Bai, seguru, Hemen denok ezagutzen dugu zure trebezia. Federik gabeko neskatxa. Bueno, orain txikusiko duzu nire magia habilidadea. Señorita, aukeratu ezazu hauetako hazi bat eta ere intzazu kutxa honetan. Ziur zaude erakustaldia egin eduzula? Anderino, sartu alea kaxan. Ridikuloa egingo duzu, Pepillo. Sartzeko alea kaxan, demontre. Dira, abixatuta zaude gero ez negarrez hasi, Dira, a ber, publikoko norbaitek alea sartu nahi du kaxan, bai ala ez. Ez, lasai, nik sartuko dut, Ale, hop!
Mademoiselle, zuk ere indako aziak usta oparoa eman du. Aze lora sorda ederra. Zer, gustatu zaizu, Begira, aitortu beharra daukat txundituta utzi nauzula. Ba, imaginatu aziaren ordez, txampon edo bilete bat sartzen duzu. Dirua biderkatuko duzu? Bine, euro batzuk arriskatu, eta beraztu egingo naiz? Sartu. Sartu euroak bildurri gabe. Hementxe duzu nire diru guztia. Hau da emozioa. Zure laguntza beharko dut, Truko hau askoz ere zailagoa da. Noski. Señorita, hobeto kontzertatu behar duzu, itxi begiak. Bai, arrazoia. Segi. Zabaldu begiak eta begira zazu nire magia paregabe. Ai, erreketan nago. Utxik dago? Ederra trukoa, Baina non dago nire diru guztia? Desagertu egin da, hor truko itzela. Hori ez da magia, hori lapurreta da. Ez gero ni horrela irain du, Begira, diru guztiak biderkatu egingo zenuela esan didazu. Txe. Nik ez dut horrelakorik esan, Nik ez dut esan, euro batzu arriskatu eta berestu egingo, naiz? Hori zuk esan duzu, ez nik? Ez da baiet? Ziri ederra sartu didazue, tramposo galanta zara. Ba hori pentsatzen baduzu, aterazuk gaurko lau izenak zozketa garbia eta zuzena izan dari. Hobe izango da, bai, begira, zuk ekarri kutxa, Eta nik aukeratuko ditut gaurko lau ikazkinak. Ondo. Gaurkoan ere ikazkin mordoa dugu gure artean. Tira, zozketarekin hasiko gara. Lehenengo, talde gorriko lehenengo partaidea. Ja ba. Ja zein dugun. Ane, mansa da, eta dadila! Ane, zorionak, ez zelatzen hon. Ez da, sorte noki duzu. Tira ba, animo, Orain, talde gorriko bigarren partaidearen bilagoaz. Ja ba. Olaia Zinkunegi! Haupa, Olaia! Arratsaldeon! Zer, mantxo, etorri zara, ezakazu jolasteko gogorik ala? Bai, ala, tira, ederki ba, animo biei eta talde gorria osatu dugu. Orain, talde urdina osatuko dugu. Hauxe. Oiana, berako etxea! Oiana, zatezona, arratsaldeon. Hola, ondo? Bai, oso ondo postutzen naiz, ea, atera ezazu laugarren partaidearen izena. Ia ba, laugarren partaidea... Manes, Azkue! Etorri ona, Manes, etorri ona. Zer iruditu zaizu nire magia trukoa? Nahiko kakatia. Nahiko kakatia. Ara, entzun behar dugu naizue. Bueno, babaditugu bitaldeak eginak. Hori da, Feliperi ikatza emango dioten lau ikazkinak baditugu, eta orain, ikazbilagoaz, eta ondoren, jolastera ez mugitu gero arte. Guaze! Arratsaldeon, kuadrilla!
Arrats! Ze modu esan da! Ondo pasa eta jan tortilla! Jantzia, simur eginda geratu zaidak. Nire sudurra bai simurra. Txori sorpegia geratu zaidak. Potolo! Beti kontu berbera pentsatzen, jan eta jan. Ez diat ulertzen, iritsi nauk eta bapatean labaindu nauk. Aitxonduta, ez duk ezen ikusten, betaurreak berdituk kalian hili alizateko. Artaburua! Zapaburua! Ez dakit, ez da normala. Normalean gure geltokia garbi-garbia egoten da, eta... Orduan, konpota izan du. Konpota! Konplota, mirri, konplota. Eskuzikinen bat dabil hemen gure atzetik, guen gainatu nahian onbait. Hemen eskuzikinak dituen bakarra, euaiz, txirri. Hori ez da egia, mirri. Txirri, txerri. Txerri ez, mirri, txirri, txirri. Mirri, txerri ez, txirri, txerri. Txirri. Txerri. Txirri. Txerri. Txerri. Txirri. Oh, nahiko edo, kontxo, azkenean zorabiatuko nauk hemen. Norbait inguruan da bidera? Oh, zer beste mundu bateko izpirutua! Ez babukeririk esan, meserez, mirri eta txirritoan. Aizue. Zuek norbait ikusten baduzue guri abixatu. Ados? Bai? Alda. Zer? Norbait ikusi duzue? Eta nondik joan da? Aizu, honek ez du inongo fundamenturik. Aizue, hemen ez dago inongo fundamenturi, nik hemen ez dute zer ulertzen. Zuek, elbik baino mamu gehiago ikusten duzuek. Zer? Badator norbait? Hor dator gure etxai hori? Baina hauek zodantzariak dira. Paristik datozen gure lagun jatorrak, finak! Baki zuen etxe esan nahi duen, ez da? Kantaz eta dantzaz gozatzeko ordua iritsi dela. Beraz, Paristik natorren... Artista bat naizi! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, baita guk ere. danborra nik jotzen dut. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren
jotzen dut, baita guk ere, turutanik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni, Paristik datorren artista bat aixi, ondo jotzen dut, baita guk ere, txindatanik jotzen dut. txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Beti bazterrak nasten sugandila, ez zaitut geltokian berriz ere ikusi nahi. Bueno, baina gaur txartela erosi duten, hauzi. Ea, trikitraka trikitron, apata monasterio. Irteera ordua, goizeko 11ak. Goizeko 11ak aspaldi pasatu dira. Badakit, arratsaldea da dagoeneko. Eta hau, ez da apata monasterio. Tipo azkarra, Tolosan gaude. Eta nola bakizuzuk hori? Ba begira, gaur goizeko 11etan apata monasteriotik irten. Eta bidai luzo bat egin ondoren, Tolosara jarri gaituzulako. Nausi. Zu ere neska azkarra zara, dudari gabe. Eureka! Bozoloni, Nobel saria eman berko lioketez, Bai, hori egia da. Ala, joan zaitez plastada beste norbaiti ematera. Ala, alde. Aizue, mutil, nekagarri eta aspergarria da, Koko lagunak! Kukurru. Txemus Tolosan! Kukurru. Aparato hau zurea da, ez da? Bai, nausi. Eta zertarako behar duzuzu horrelako katxarro triste bat? Ba, hau, nire hile lehorgailua da. Hile lehorgailua. Bai. Orain ulertzen du zergatik dituzu tximak kutre horiek. Aizu kontu zer diozun, nire hilea oso polita da, ez da? Neska, beste planeta batikoa ematen duzu. Hau ez da hile lehorgailua. Hau, aizagailua da. Aiza zer? Aizagailua, ventiladorea, aizea botatzen duen aparatua. Orain ulertu dutena! Bai, eta zer ulertu duzu? Hauako divertigarria, ez da? Beraz ez da hile lehorgailua? Aizagailua da Pepitok dioen bezala? Banengoen banik aize handia botatzen zuela. Lehen hortxe ibili naize, alde batetik bestera Pepitoren antzera. Ikusi nauzue? Maripurtzin traidorea, eskaparate baten kontra bidali nauzu. Eta txartela kobratu gaude. Atera ezazu aparatua oraindik berehala. Egon pixka bate. Esango didatzu, traste honek edo aparatu honek zertarako balio duen. Zuain tipo azkarra zara. Tira, horrela askatzen badidazu. Aizagailu batek. Bere izena di. Badakit zertarako balio duen. Ara piztu inginko dute. Elurra egiteko balio du.
Eska, utzi tontakeriak behingoz. Bere izenak dioen bezala, haizagailuak alternadore eta dinamo baten bitartez, elektrizitatea transformatu eta... Ale! Bueno, azkenean, kostata, baina orain badakit aparate honek zertarako balio duen. Lagun nekagarriak pikutara bidaltzeko. Zuek ere horretarako erabiltzen duzue, Bueno, orduan nire ordenagailu modernoan begiratuko dut, zertarako erabiltzen duzuen, bale? Haizagailua! Vuelta, gira, haizagailua! Vuelta, gira, bira, haizagailua! Beroa uxatzeko, taste modernua. Ai, oi, ai, taste modernua. Pepillo, choropillo, lagun kokoloa. Pepillo, choropillo, lagun kokoloa. Birritan bidalidu, egaz egitera. Ai, oi, ai, egaz egitera. Indarrez bultzatu du eskaparatera. Gora kukua eta gora izagailua! Bueno, lagunok, azkenean asmatu dut zertarako balio duen pakete handi bat egin, eta kukua planetara bidaliko dut. Mama buruzagiari oparitzeko, bale? Kuku lagunok, kukurru kuku. Agur. Non dago Garazi? Gunein alda? Esaiozu errapatzen badut, bereak egin duela. Tira, final erdiekin hasi gaitezke? Bai, neska, Ederki goazten jolastera jolasean pixka hasiko bat. gara. Gogoratzen altzarete zeintzu diren protagonistak? Oraintxe jakingo dugu. Talde gorrian lehenengoa Ane Manso dugu. Aizu, Ane, galdera bat, zuri zer da gehien egitea gustatzen zaizuna? Bizikletan ibiltzea. Bizikletan ibiltzea? Ara, eta irabaziko bazenu? Oparituko zenidake? Ez. Ez? Haze xurran eska, tira, buelta txiki batekin konformatu beharko naiz. Eta bigarrena, Olaia zinkunegi dugu, ezta? Olaia, zuri zer da gehien egitea gustatzen zaizuna? Zer? Pelukero. Pelukera izatea? Eta zer egin dezakezu bailean? Trentzak. Trentzak eta hola? Tira, lagunok ikusi zuen talde gorrian txirrindulari bat eta pelukera bat. Eta urdinan? Urdinak, talde urdineko morroizkoa Manes asko dugu, ez da Manes? Bai, zer nahi duzu izan zuk ezitzen zarenean? Pelotaria. Pelotaria, ara, eta zein da zure pelotariri gustokoena? Eimar Olaizola. Eimar Olaizola, ara, gustona duzuzuk, motel. Eta hemen, Oiana berako etxa dugu. Oiana, konta eguztu zer izan nahi duzuzuk ezitzen zarenean? Andereñoa. Andereñoa, ara, zergatik? Irakurtzea gustatzen zaidalako. Irakurtzea gustatzen zaio. Primeran, konta eguztu zein den irakurri duzun azken liburua? Pokima eskimala. Pokima eskimala, ara. Oroitzapena bidaltzen dizkiogu hemendik Pokimari, eta berriz Peliperi sartzeko eskatuko diegu. Felipe, ator! Ara badator gure Felipe! Guztizkanaka gure lekuak hartuko ditugu, ezta? Eta beste gabe, Anekin hasiko gara. Ane, hartu zure lekua eta nahi duzunean! Iepa! Ui! Ui, animo, Ane! Bat, edorki hasizea! Ui! Bi, oso gineska! Ui, hau da, hau indarra! Iru, bikain! Lau, edorki! Oso ongi ari zara! Ui, ia sartu da! Zei, oso ongi, Ane! Animo, Ane, etorri honera! Ederki, ikusi duzue, Anek 6 hartu ditu, eta orain, Olaiaren txanda da. Nahi duzunean!
mesedez, itxoen banku honetan, eserita, talde urdinaren txanda data. Venga, mutilak, ondo ibili. Tira ba, Manexen txanda da ezta? Ba, hartu zure lekua Manex, eta Venga, Manex, animo, nahi lekutik, duzunean. Epa! Ui, animo Manex! Ai! Ai, venga, animo, Manex! Ba! Ederkiak ez da bain. Ui, apunteria hori! Bi! Eso ondo! Ai! Ui! Epa! Iru! Ederki! Lau! Bikain Manex! Ui! Animo! Bost! Oso ondo! Sei! Ederki! Torri Manex! Jesus mutil, ez jarri urduri! Manexek 6 hartu ditu eta orain Oianaren txanda da, beraz, Oiana nahi duzunean! Venga, Oiana, epa! Ui! Venga! Epa! Ai! Epa! Ai! Epa! Ba! Oso ondo, Oiana! Epa! Bi, Jesus, hau dauz, hau da indarra, animo, Oiana! Epa! Ai! Eta sartu azkenean, animo, Oiana! Epa! Ia indar pizkan gehiokin, iru, oso ondo! Lau, ederki, hau Oiana! Oso ondo, Oiana! Ederki ba, lagunak final erdia bukatu da, gozen anak aurrera, gozen! Eta guztietan nola geratu den ikusiko dugu. Ja ba, lehenengo final erdian, hau egin dute, talde gorriak, anek 6 hartu ditu eta olaiak 3, beraz, guztira 9 puntu dira. Oso ondo! Txalo bat! Eta talde urdina ikusi duzue Oianak 6 eta zuzketa sartu ditu eta Manexek berriz 5, beraz 11 guztira eta talde urdinak finala handia jokatuko du. Baina talde Zorionak! gorriak egin du, beraz, opariak mesedez, ez dira eta etxera esku utzi joango. Ia batuta den motxila horiek. Zorionak biei, Han eta laia. Tira lagunok, guk finala jolaztu behar dugu. Bizikleta zeinek eramango du, oraintxe jakingo dugu. Gero arte! Guazen entrenatzera! Epa, Lagunok, musikarekin gozatzeko ordua iritsi da. Beraz, mugitu besoak eta astindu ipurdiak! Tira, katxalote bakarrik besoak, horrekin nahikoa dute bestela arriskutsua baita, txiribiton? Non sartu da gure munburru hau? Esantzi bat gurekin kantuaren egitera etortzeko, baina? Bilaniak! Et. Belarritik tiraka ekarriko. Ago pixkat, mirri, telefonoz dituko zieu, eta kitxo. Ui, xe modernidadea. Kaixo, txiribiton, non sartu aiz motel, hemen geudek denok irizain? Abesten ari aizela? Baina non sartu aiz? Dutxan, kantuan? Hala gizu esan didan, dutxan dela hobeto kantatzen duen lekua. Ikatzak traste hau. Ikusiko du. Mastodonte! Mugi azkari de ipurdi hori, bestela, ire bokadillo guztiak, ire otarteko usiat, konfiskatu egingo ditian! Pakidermo nagia! Pazifikoko dortoka erraldoia, baina motelagoan! Esperandutu berriz, bestela, ire buruarekin, entxada da ingo dian, kalabaza tripontzia! Mirri. Ez, utzira zanpaken, txirbitonekin nahi nauketa, mesedez, Ba, bolio, galtzaundi! Mirri, baina mirri... Eltzekondo melonzio! Mirriago isilik gehiegi itzegin duketa, kontxo? Esail, txiribitoneko zo memoria eskaz ezaukak. Ona etortzen deneako, izan deko guztia, astuta izango dik ikusiko du. Kakalardu erraldo ja, bizigu egozia! Zirri, zaiokik ere zerbait. Barre galantak ingoitiegu. Mil eskerrik asko, mirri, nik etzio. Aukira paregabia galtzen aientxe, inoiz ez du korren urruti, gogo? Aspalditik zen hemen txiribiton?
Pelas, nireak egin di, txirri, hori, nire eredentzia. Akabo supermirri. Ara, ederki, txiribitan, ederki. Mirri pasa egin duk. Baina oraindik gehiago pasa aiz. Orain nola kantatuko diagu, nola? Bi hauek erotu egingo nauteni. Baina, aizue, lagundu iguzue, mesedez lagundu iguzue. Begira, denon artean Mirri deituko diogu ozen, bere izen ezan ez. Ea esnatzen dugun eta kantatzeko aukera dugun. Ea, mesedez, denok. 1, 2 eta 3. Hori da. Ozenago, ea, 1, 2 eta 3. Tira, ozenago, Mirri! Ara, badator. Kaixo, mobidik, azkenean iritzela izportura. Txiribiton, lasai. Barkatu, jauna gurgarria, on txiribiton maitagarria, berori da nire begietako argia. Bai, tira, orain denok adiskidetu garenez, zergatik ez dugu ospatzen kantu bat kantatuz, Bai? Ze kantu aukeratu nahi du gure maiestateak? Txirriz da txingo? Kantu politxa da, gustatzen zait. Zuei ere bai? Bai? Bai, niri ere oso kantu egokia iruditzen zait. Ederki munduko abestirik ederrena aukeratu du gure jaun txip potoloak! Gora txirriz da txingo! Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Ziztu bizian, goitik behera, altan pagora, izerditan, koskondietan, saltokan abil, korrika noa bidez zapaletan. Txirri, txirri, Txingo, txango, txungo, txirri, txirri, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Ziztu bizian, goitik behera, altan pagora, izerditan, koskondietan, saltokan abil, korrika noa bidez zapaletan. txirri, txirri, Txingo, txango, txungo, txirri, txirri. txingo, txango, txungo. Txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Gaixo, ikusi alduzue garazi. Pepitxo, Bai edo ez? Pepitxo! Zer? Final handia jokatu behar dugu. Horretarako ditugu hementxe gure ikazkin finalistak animoso. Hola ditzagun bat zeintzu diren. Lehenengoa, Oiana Berako etxea dugu. Berari telebiztan gehien gustatzen zaizkion programak Heidi eta nola ez. Trikitraka trikitron dira. Pepillo. Eta hemen dagoela, agurtzeko aprobetxatu nahi du. Bere familia eta bere lagun guztia. Beraz, txaloak beretzako eta animo, Oiana? Aizue eta Petur Dinez, finaleko bigarren partaidea, manesazkue, pilota zalea, futbol zalea, kalean ibiltzea oso gustoko mendu bere lagunekin, eta bai ama eta bai bere arreba isone agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparra da bat honentzat ere. Eta badakitzen hor falta zaigun orain, gure protagonista, Felipe! Ia badatzen, Felipe! Zure lekuak hartuko ditugu, eta finalarekin hasiko gara. Oiana, animo, hortxe dutu zure lekua, eta nahi duzunean! Hauko, Oiana! Epa! Animo, Oiana! Epa! Oso ondo! Epa! Ui, Tximini haze tximini, indarra! Epa!
Ui, animo, Oiana. Epa! Venga, Oiana! Epa! Anda, uitarra. Epa, venga, Oiana! Epa, iru! Hauko, Oiana! Ederki, Oiana. Mira, Oiana zikibili da, oso niozu, Oiana. 3 sartu ditu eta orain Manesen txanda da. Beraz, Manes, Venga, Manes, jarri hartu markan. zure lekua eta ekin nahi animo duzunean. nahi duzunean. Epa! Ui, animo, Manes. Epa! Ederki, azizea. Bi! Jesus motel. 3, oso ondo. Lau! Ederki. Bost! 6, bikain. Jesus, Manes. 7, 8, Bederatzi! ene. Amar! Amaika! Hori markamos de... Amaika! Guatzen danak aurrera, guatzen! Jaba finala, nola geratu den ikusiko dugu. Oianak 3 sartu ditu eta Manesek berriz amaika, beraz badaukagu irabazle bat eta oparia mesedez. Oianak ederki gindu beraz eta eskutxu joango etxera, Oiana dintzako raketa polita daukagu eta, zorionak Oiana. Eta Manesek begira zer nolako bizikleta dotorea eramango duen etxera zuen txaloarekin batera. Zorionak, mode! Zorionak biei, tira laguna pizka jolastera goaz, gero arte. Zer pasatuko dugun, Nere urte betetzea! Oparia! Ah! Ernojua! Oh! Ideia! Ordua! Azereje, de jubilatua, tua. Ideia! Bi partaile! Zuk? Bai? Zuk? Bai? Txaloak! Hemen! Ideia! Oparia! Urbildu? Oparia! Zapia! Kolore? Ideia! Astindu! Kolore? Astindu! Ideia! Kolore... Kolore... Astindu! Kolore... Gaurkoa! Ideia! Transparentia! Hartu? Hoi da! Kutxan sartu! Oh! Ideia! Kroketa egin! Dantza! Ideia! Kutxan sartu! Ideia! Nik neuk! Transparentia! Dantza! Ondo indu? Hartu? Kutxan sartu. Ondo portatu. Ideia! Zapi? Oso ondo. Ideia, poltsa hartu? Utxik? Bai. Arginano. Hartu? Zapi guztiak. Gorrilla, orilla, txurilla, beltza, transparentia. Kutxan?
Itxi. Ideia. Magia. Barita. Barita hartuta. Tripako mina. Tripako mina? Barita, ideia, beste bat. Puntatikan? Ideia, beste aldia. Beste aldia. Ideia, gorde. Ideia, gorde. Ideia, hauts magikoak. Hauts magikoak? Ideia, bildu. Ideia! Txukundu. Este? Nania. Nania. Ideia! Zirekin gabe. Nania. Datxa! Magia, ideia, zapi guztiak batian. Nere urte betetzea. A ber, hartu poltsa. Hartu poltsa. Zapiak, aiene. Nere urte betetzea. Erne adizkideo. Gizakiaren ametsik preziatuena izan da beti, zeruak zeharkatu eta urrutiko planetak ezagutzea. Eta orain, gu aukeratu gaituzte, Txirri, Mirri eta Txiribiton, Marte planetan ikerketa garrantzitsu bat egiteko. Ze arraio egiten duzue zuek biok urpekari jantzita? Kaixo, salabarduak eta salabardesak, Moñon ikusten algaitu espezialista. Ik bai, keuk etxan diguk, burukoak eta oxigeno botellak ekartzeko. Txotxola pondio. Patetikoak zarete, patetikoak! Mirri eta Txiribiton. Amai, patetikoak gaitzuk, Martitzen ondartza baldin badaude, gu bainatuko gaituk eta hir gehiatuko guztiaren beroak akabatzen. Mirri eta Txiribiton, ulertzen hau zuen. Espazioan ikerketak egitea oso gauza serioa da. Kontxo? Oso gauza serioa denez, ik hemen geratu beharko duk, ezingo du joan. Zergatik,
Ni oso serioa naiz eta adimentsua gainera. Ba begira, barregarri geratu, Baina, zera egin duzue? Ondatu egin direzue nire astronauta jantzia. Lasai, to, xorrotxo hau. Eta hor dagoen jantzia, probasak, egandu dauka. Bai. Iriton, kaltzontzilo barregarri horiekin papagaio ematen di. Kutxu. Txipiton, galdera txiki bat egin beharria. Gauza laiz martitzera aldera joateko, mentalizatuta lago, izarretara hurbiltzeko. Bai, seguru? Nien horri seguru hau izarretan ibiltzeko jaiote den, baina proba txiki bat egingo diot. Ator nirekin eta egingo adi eskalera horretara. Bizko. Igotzeko, kontxo? Segi bagolio koldarra igotzeko esan diat. Uste duzu, Txiribiton igotzeko esan diat. ¡Calamidade! ¡Hasta aquí yo! ¡Tonto la picó! ¡Sistema! ¡El segundo! Txiribitón emango diet. Irrita Txiribiton, akabatuko zaituztet! Ara, Espiritu Santua. Ze Espiritu Santuta ze 8/4 mirri, ni txirri naiz! Eta lortu idazue berehala beste jantzi bat, baina behar bezalakoa, azkar! Lasai, Txibi, atorgu gana eta denon artean iragaziko diegu ea jantzia proposa den. Ez da pentsatu ere, ez, Txibi. ez, eta ez! Agintzen diegu, iztiegu barrenik egingo. Ez duzuela, tira, baina ondo portatu, Entzun, ondo portatu, Bai! Sí, emperatriz! Honek ez du bat ere graziarik, Mirrita Txiribiton bate graziarik ez! Kontxo, zuei bioketzerate sekula santan espaziora joango, beti arpaiotzen ari zaretelako, beti gauzak aizki egiten ari zaretelako. Oh! Seri esaten, Eta gu serioa gaituk, Esaterako, begiratu alduk koetea ondo te dagoen funtzionatzen ote duen? Bai, noski. Bai? Bai. Seguro? Bai. Ba, Txiribitonek eta biok astertu diagu, eta iruditu zaigu lurperatzeko purpiloiek gaizki daudena, Borro bilak izan beharrean, karratu bat saudek. Ez da posible, hori oso grabea da. Tira, arduradunarekin hitz egitera joango naiz. Inusendea! Dena sinesten dikonek. Txiribiton, arki lortu diagunai genuena. Horai, martitzera, gobio bakarri joango baituk eta txirrimen geratuko ekorbaster batian, Xixi emperatriz jantzita! Argi, xarradi, koetean, ni bitartean prestakutzak egin baditiat! Agur benur, gero arte, malaparte, Gabon, Napoleon. Martitzerako bidaia programatua. Aireratzeko pres gaude. 5, 4, 3, 2, 1, ekin!
preziosoak! Aiza, txibitun. Hemen ez inon, Hau, basa mortu baduk, Perez, aspertu ingo baituk? Txibiton, martiar guztiak ez ditu horritxusiak, Kaixo, potxolo eta potolo, ongi etorri martera. Kaixo, Pamposa, lur planetatik etorri gara, martxa pixka bat ekartzeko Marte aldera. Oi, zuek ere oso itxura martxosoa duzue, Edudari gabe, Aixu, eta zer egin daiteke hemen martitzen ondo pasatzeko, Guk ohitura bitxiak ditugu, oso xelebreak. Ohitura xelebreak, adibidez? Adibidez, begira. Hemen zakarrontzirik ez dugunez, zaborrak edozin iskinatan botatzen ditugu. Ederki bitiko gaituk hemen, Txiribiton, zaborrak edozin bazterretan botata, gustura asko. Eta beste gauza bat, tartak ere asko gustatzen zaizkigu. Bai, begira, labetik ateratik dutan bi azkenengoak. Jan lau zeitzen duen ere horrek, Potxolo, zure ere bai. Kopelak, baina moñoña horretxen batek egin diguzu, hau. Zergatik egin dizuedan hau, Mirri eta Txiribiton, alproja batzuk, zaretelako nazkagarri batzuk, lotxagabe batzuk, eta orain ikusiko duzu zuek etzerate astronautak ez zuek, astonautak zarete! Zer, Pepillo? Lubaki bat zabaltzeko asmotan ari zara, ala? Bai, gerrak horrelakoak dira, ez usteko zorosita daude. Ai, seguru berriro ere alde bezkerietan ari zarela. Geltokia defendatu behar dugu, etxaiak inguruan dabiltza. Aizu deskuidoan etzea hariko txortako tximalutze horri buruz, ezta? Ez, garazi maripurtzia da geltokian suelto dabilena. Galaxi! Kaskarin horrek sutan jarri nau. Zer, trenera txarteli gabe igo da? Asko zokerrago, zokerrago. Txiribitoni otarteko lapurtu dio? Larriago oraindik. Zer egin du orduan? Pepillo handiari adarra jodio. Aizagailuak dikin, ziria sartu dit, niri. Gizajoa. Baina gogor egingo dut lan. Arresi erraldoia eraikiko dut, alderik alde. Zer, palarekin? Palarekin eta porlanarekin. Baina, Pepillo, barkatu, zertarako behar duzu hain arresi handia, Marimatrako horri bidea izteko. Ez da berriro ere geltokian sartuko. Batean harrapatuko zaitut, eta ipurdia berotuko dizut, plis, plas, plis, plas! Oraingoz, Pepillo, uste dut berak harrapatu zaitola zu, eta jokoz kanpo gainera, polboroia ematen duzu. Ixo! Nahikoa katxondo izan dugu gaurkoagatik. Hori, deitu peliperi, eta zarautzeko ondartzara joango gara, zure arpegi txuri hori garbitzera. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Pio buruzo jadata etxoek, eltzen diote amabetik, jandari jantzitxanoa, arlote jiri
altza belipe trulalai, trula trulalai, altza belipe trulalai, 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 altza belipe trulalai.